Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur abuztuak 27 asteazkena bi elkarrizketa izango ditugu. Gure lehenengo elkarrizketa online moduan izango da eta Aritz Karbaiorekin egingo dugu. Aritz Karbaiok Nafarroako lehenengo gurpidun kiroldegia martxan jarri du, Mugi Gym izenekoa, eta honen inguruan hitz egingo dugu berarekin. Eta beste alde batetik Mariluz Murgiarekin egongo gara, Nafarroako elikagaien bankuetik datorrena. Nafarroako elikagai bankuak Iruñean daukan egoitza aldatu behar du eta horretarako diru bilketa bat martxan jarri du, hau finantzatu ahal izateko. Eta honen inguruan hitz egingo dugu Mariluzekin. Baina bi elkarrizketa hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1874ean, karlistek Iruñea setiatzeko posizioak hartu zituzten, bigarren guda karlistan. Irailean hasi zuten blokeoa, herrialdean liberalek kontrolatzen zuten azken gunea garaitu asmoz. Ez zuten lortuko, ordea. Handik 6 hilabeteetara otsailean liberalek karlisten lerroak apurtu zituzten. Santa Cruz apaizaren agindutetara milaka euskal herritarrek euskal foruak defendatu zituzten, hauek deusestatuko zituzten liberalen aurka. Eta karlistek kontrolatutako eremuan euskal estatu bat antolatu zuten diputazioetan oinarrituta. Besteren artean eskoletan euskarari debekua kendu eta euskaraz irakastea erabaki zuten. Urte batzuk beranduago, 1883ko abuztuaren 27an, Guardia Zibilak Donostian 6 herritar hil zituen, manifestazio inprobisatu bati tiro egin ostean. Egun berean, baina 1981ean, emakume talde bat Galestik Inglaterrara bidea egiten hasi zen, AEBetako base militar baten aurka. Women for Life on Heart, emakumeak lurreko bizitzaren alde euskaraz izeneko 40 lagun inguruko talde batek Greenham Commongo base militarreko arma nuklearren aurka protesta egin zuen. 10 egunen buruan iritsi ziren militarren babesera eta kanpamendua altxa zuten. Gero eta emakume gehiago batu ziren borrokara eta basearen aurkako ekintza baketsu andana egin zituzten. Kanpamenduak 2000 urtera arte iraun zuen basearen inguruan. Eta bukatzeko 1985ko abuztuaren 27an, 12 presok ihes egin zuten Kopenhageko espetxetik Danimarkan. Kanpoko kide batek ondea makinarekin kartzelaren hormajo 13 metroko zuloa egin eta bertatik berehala dozena bat preso atera ziren lasterka. Presondegi ondoko auzoan ezkutatu ziren, gehienak hurrengo egunetan antzeman zituzten. Inguruan telebistarako berri ematen ari ziren kamerali batek unea bideoan grabatu zuen, ikusi azpiko loturan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Udalak PSISA bultzatu du, Sarrigurengo 5.000 etxebizitzak bikoiztuko dituena. Pisuen 80% babestuak izango dira. Asmo handiko planak 151.000 metro karratu ditu ekipamendu publikoetarako eta 226.000 berdegunetarako, sarbideak hobetzeaz gain. Argazki nagusian, jendeak Diputazioko lorategietatik jarraitzen du Miguel Bergasen jarduna. Honen titularrean, Iruña jada flamenko kutsua du. Erdiko berrian pertsona bakarreko etxea ohikoena dela Nafarroan irakur dezakegu. Ezaugarri horiek dituzten ia 80.000 etxebizitza daude eta Foru Erkidegoko 271.114 pisuen 29 dira.
Eskuinaldeko zutabean, batetik Nafarroak 118 adingabe migratzaile hartuko ditu urtebetean. Bestetik, Zarra Kastelu eta Muruzabal katastrofikotzat jotako 118 zonen artean. Azkenik, Nafarroako kazetariek babesa eskatu diete Palestinako lankideei. Diario Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak, Nafarroako 10 etxe bizitzetatik 3 bakarrik bizi diren pertsonak bizi dira dagoeneko. Proiekzioa da egoera horrek gora egingo duela datozen 10 urteetan. Argazki nagusian, jendeak Diputazioko lorategietatik jarraitzen du Miguel Bergasen jarduna. Honen titularrean flamenkoa guztiontzat da. Miguel Bergasek eta Jerai Cortesek flamenko on fire eraman zuten atzo Iruñera. Eskuineko berrietan, alde batetik Volkswagen lanera itzuli da 100 milioiko uda baten ondoren. Beste alde batetik Nafarroak Kanarietako 118 adingabe migratzaile hartuko ditu. Jarraian Sarrigurengo 5.000 etxe bizitza berri egongo dira. 180 babestuak izango dira. Goiko aldera bagoaz 3 albisteekin egingo dugu topo. Batean eskola materialaren erosketa bere gorenean sartzen da. Bestean Budimir eta Boiomorekiko interesa areagotzen da. Bukatzeko Manolo de la Calva hilda duo dinamikoaren erdia. Gara egunkarian, titularrean, Nafarroak inoren kargura ez dauden 118 adingabe hartuko ditu mailaka. Espainiako gobernuak adingabe migratzaileak hartzeko dekretua onartu du eta PPek auzitegietara eramango du. Euskal Autonomia Erkidegoak dagokion kopurua gainditzen du eta Nafarroak berriz 118 pertsona gehiago hartuko ditu. Argazki nagusian, asko eta asko auzokide lagun eta voluntarioek babestuta egiten ari dira eskolako bidea. Titularrean, sarekaden beldurrez hasi dute ikasturtea Washingtonen. Beheko berrian bake proposamena mahai gainean, Israelek sarraskiarekin jarraitzen du. Erdiko berrietan, goian dagoen horretan, sostengurik gabe, Bairok dio bera dela edo kaosa. Behekoan bide luzea Afrikari dagokion tamaina itzultzeko. Eskuin goiko aldekoan, mahats bilketa azkarra egiten ari da Arabako Errioxa, topera eraman da. Berria egunkarian berriz titularrean, zinez lanjerean dela adierazi du Euskal Kultur Erakundeak Parisen laguntzak gutxiturik. Frantziako estatuak diru laguntzaren 15% murriztuko dio EKEri, 30.000 euro, eta ark diruztatzen dituen proiektu eta lanpostuak kolokan dira. Irudi nagusian, Hamasek 2023ko urriaren 7an baitutako juduen senideak Petan Kibat hiriko errepidean protestan. Titularrean su-etenaren alde borrokan Israelen. Hamasek baitutako gatibuen senideek salatu dute Netanyahuk abandonatu egin duela eta hainbat errepide blokeatu dituzte. Goiko aldeko berrietan Euskal Herrian 714 gasolindegi daude eta 4 urtean 56 berri zabaldu dituzte hegoaldean, gehienak prezio apalekoak. Eskuinaldekoetan, batetik Kanarietatik 118 migrante adingabe hartuko ditu Nafarroak urtebetean. Bestetik gaztetxeak eta gune autogestionatuak, musikariak eta tresna eta Sagarra izeneko udako serien bigarren atalak ditugu. Euskal Herria irratiari dagokionez, titular nagusian, Joseba Iraizokiren arabera, publikoak zuzenetan ulertzen du gehiago nire musika. Musikari beratarrak gitarra lekeitik okoak diskoa aurkeztuko du lehenengoz Iruñean. Asteazkenean, arratsaldeko 8etan Nafarroako museoko terrazan izanen da emanaldia, 9 eguzki zikloaren eskutik. Eskuineko berrietan, goikoan, Oiane Belokiren arabera, bidaiatzerakoan herriaren errealitatea ezagutzea funtsezkoa da. Inti ibilbidea 18 eta 25 urte bitarteko gazteei zuzendutako kultur eta abentura espedizioa da. Aurten 28 egunez Perun izan dira, Andeetatik Amazoniaraino eta taldearen parte izan da Lekunberriko Oiane Beloki. Behekoan, giro herrikoia nabarmenduko da asteazkenetik igandera luzatuko den Berriozarko bestetan.
Mende erdiko ibilbidearen onarpen gisa zulo alai elkarteak jaurtiko du txupinazoa aurten. Beste kutsu erraikoiaren seinale larun batean duela 40 urte egiten ez den herri bazkaria berreskuratuko da, 500 pertsona bilduko dituena. Kaixo, hasieran aipatu egun bezala, orain Aritz Karballorekin gaude. Kaixo, Aritz, zer moduz? Kaixo, egunon. Nafarroako lehen gurpildun kiroldegia antolatu duzu, ezta? Mugiegin izenekoa. Bai, hori da. Eta, zertan datza mugidun edo gurpildun kiroldegia hau? Normalean azaltzen dut dela zaldiak eramaten dituzten antzeko gurdietako bat, pixkat baxuagoa, eta barruan eramaten dut material guztia, bai mankuernak, ketelak, klabelak, material pila bat, sokak, eta gero gurdiak dauzka barra plegable batzuk, eta orduan hor sentaiak egiteko eta bar dauzka, hartzen aldira barra olimpikoak, eta gero dauzka goiko partean beste barra batzuk egin ahal izateko dominadak edo TRX-ak engantzatzeko, eta horrela gutxi gora bera egiten aldut 14 pertsonarekin edo bai indar funtzionala eta cross-trainina gaude egiten. Eta noiz sortu zen hau egiteko ideia eta nondik atera duzu, ezakitzuk asmatu duzun edo non baitetik atera duzun? Ideia pixkat hasi zen zonaldean sortu genuenean kultura aisialdia eta kirola kudeatzeko bulego bat. Bulego hortan lan egiten dugu garaitzeko hasirekin, dela Auritzeko kultur elkarte bat, gure aizpea eta Lakorrirekin direla. Gure aizpea Aizkoako emakume elkartea eta Lakorri Artzibarreko emakume elkartea. Orduan, haiekin bilera batean ikusi genuen behar hori. Daukagu gimnasio fisiko bat etorkizun batean sortzeko beharra edo helburua, eta eran genuen guazen saiatzera gimnasio mugikorra sortzen. Eta azkenean, ni animatu nintzen pertsonalki hau aurrera ateratzen, eta urtarrilean hemen ateratzen Nafarroan pakeko diru laguntza bat, dela Nafarroako gune despoblatuetara zuzendua. Eta orduan, errantziaten, ziurrenik eskatu halko duzula diru laguntza hau, eta azkenean ez nuen lortu diru laguntza eman nuelako autonomoz urrian, eta orduan kondizioak ez nituen betetzen, baina horren arira egon nintzen begiratzen modelo hauek egite dituzte Mobil Fitness deitzen den enpresa bat, eta hemen Espainian Mugex enpresa mugitzen ditu. Mobil Fitness da Argentinarra, eta Mugex da Andaluzian dagoen enpresa gurdi modelo hauek egite dituen. Orduan ikusi nuenean, daukate bideo batu jartzen duela pertsonalizatu, eta orduan pentsatu nuen hemen zonaldeko enpresa ezberdinei erratea publizidadea egiteko, gurdia finantziatzeko, errantziaten baiet, lortu genuen lau publizidade akordio eta gero beste batzuk eramate ditu dela furgonetan ere bai, eta modu hortan lortu dut dirua, pixkat finantziatzeko proiektua. Eta nolakoak izan ziren lehenengo klase horiek? Klaseak, segituan izan da, aurten sortu lehendabiziko urtean, udako programa eta Mogiegin eskaintzen dugu udako programa hortan, eta osotara udako programan
izan ditugu 180 bat izen emateak, eta erdiak izan dira mogi egimen, eta gero deitu naute beste herri batzuetatik baita saioak emateko. Oroz bete lutik dagoela justo, programa da, Auñamendi zonalde guztirako, direla Erroibar, Artzibar, Aezkoa, Auri, Zorreaga eta Luzaide, eta oroz bete lu dago justo Aezkoari itxatxita. Eta ditu ziaten bertatik. Eta oso pozik klaseak, ni pertsonalki oso gustora, egiten aldu dalako pixkat indarra dela gehien gustatzen zaidan metodoa entrenamenduan, eta jendea super gustora. Azkenean zaude kalean dauzkagun naturgune polit askotan ariketa egiten, kenduta leku batzutan egin behar dugula herriko plazan edo frontoian, baina adibidez Ariben gaude Iratierrekaren ondoan. Auzperrin egiten dugu, Auzperriko Urrobi kanpinean, baita errekaren ondoan, hori naturarekin gustora. Eta gero Sorabilen adibidez baita, dela soro gaineran joaten dagoen kanpa handi bat, batzuta gaudela hor behien ondoan, ez dakit da berezia, polita, egin ahal izatea horrelako aktibitate bat naturguneetan, udan askotan eguraldi onarekin pereza gehi ematen digu gimnasio baten barruan sartzeak edo. Eta ni oso pozik batez ere jendearen erantzunagatik, bete genituen segituan proposatutako talde guztiak, egin behar izan genituen herri batzutan bi talde, batean ez zirelako sartzen, beraz ongi oso pozik. Eta herriak nola aukeratzen dituzu? Aukeratu ditugu pixka, hemen gaude Nafar Pirinioan, eta naiz eta uda izan bagenekien batzutan euria egingo zuela edo eguraldi txarra egiten aztuela. Orduan guneak izan dira pixkat, non frontoi accesible bat daukagun gertu. Adibidez, Ariben euria egiten bazuen, joaten gara Garaioara, Garebara, daukala furgoarekin sartzeko aukera frontoia. Edo Sorabiletik joaten gara Bizkarretako frontoira, eta berdin, frontoi barruan sartzen naizelako furgoneta eta gurdiarekin. Adibidez, hemen Auzperrin ezin gara frontoian sartu, eskailerak ditugulako. Orduan, modu horregatik batez ere. Kanpoan geneukalako zonaldea proposa, eta aukera geneukalako baita frontoi barruan sartzeko, eta horregatik batez ere. Eta baita gidatu naiz pixka, nik urtean zehar baita emate ditut klaseak auritzen, eta ikusi dut pixka nor zegoen animatuago bere herriko jendea kontagiatzeko edo parte hartzeko klase hauetan. Orduan adibidez, Artzibarren emate ditut pilateseko klaseak, eta nien aizue, funtzionatuko du honek hemen? Eta nantzi zidaten, bai, saiatu guk animatuko dugula jendea, eta bar. Edo abaurre gainan baita, bazen jendea, edo inkluso nire lehengusua, edo jendez berdina, animatzen alzutela auzokideak edo, eta horregatik. Eta ze intentzio daukazu proiektu honekin, ze imaginatzen dut orain udan oso polita dela, guraldi onarekin eta, baina, klaro, gero neguan gauza zailagoa egingo da, ez? Klaro, neguan daukagun kondizioa da, hemen hotz asko egiten duela, elurra, orduan emango diogu lehentasuna orain arte egin dugun programari, baina herri batzutan erran didate, joaten naizen, naiz eta hotza egin eta bar, frontoira joan aktibitateren bat egiten. Orduan helburua da,
gurdia mugimenduan mantentzen saiatzea, baina lehentasuna ematea orain arte egiten genuen programari. Urtean zehar nik normalan emate ditut bai pilateseko klaseak, bai cross-training eta indarreko klaseak, baina auritzeko kulturetxean, orduan bada pixka hori mantentzen saiatzea. Eta esan duzu, ematen dituzun klaseak direla cross-training eta indar funtzionala, ez? Okerez banago, eta azaldu ezakezu pixkat zer den hau? Indar funtzionala basikoki bada, gizakiok daukagun mugimendu mota guztiak lantzea. Batez ere, hori, indarraren fokalizazio horrek. Orduan, klasearen hasieran lantzen dugu gehiago mugikortasuna eta indarra baina gorputz propioarekin, pixkat ulertzeko pilatesen antzeko ariketak sartuz eta bat. Eta gero, indar funtzionalean sartzen ditut indarreko 3 bloke. Hasieran egite ditugu ariketa basikoak edo deitzen direnak, adibidez sentadilla edo dominadak, mugimendu basikoagoak. Eta beste blokeetan lantzen dugu gehiago hanka bateko indarra, adibidez pisu-ila hanka batekin, horrelako gauzak. Eta cross-trainingean berriz, klasearen hasiera berdina da, baina hurrengo blokeak egite ditugu zirkuito baten bitartez, eta zirkuito hori da kardiometabolikoa. Orduan egite ditugu tabatak, ez dakit noiz baiten zin dituzuen, tabatak, fortime, AMRAP, pixkat crossfitean lantzen diren antzeko denborarekin jolas horiek, baina funtzionalki. Ez behartzeko artikulazioak hainbeste eta orduan tabata horietan, batzutan lantzen dugu gehiago indarra eta beste batzutan kardioa edo. Esate baterako, tabata bat, 30 segundu lanean, 30 segundu deskanso. Aukeratzen ditugu adibidez 6 ariketa, eta 6 horietatik sartzen ditu 3 indarrekoak eta 3 kardio. Eta banoa bat indarra, bat kardio, bat indarra, bat kardio, hola pixkat jolastenen. Eta hori azkenean cross-trainingera dator jende pixkat gazteagoa, 18 urtetatik 50 urtetara edo, eta indar gimnasiara dator 40 urtetatik edo, inkluso 70 pikora. Azkenean da, ariketa bakoitza pertsonari moldatzea. Orduan, metodo honen bitartez, egoten naiz, 8, 10, 14 pertsonarekin, haiek naiz eta gazteagoak izan edo kondizio oso ezberdinak izan, ariketa bera moldatzen dudanez pertsonaren egoerara edo, errazagoa da, eta baurre gaina batean adibidez, daudela oso adinez berdineko jendea, helduenarekin egiten dut sentadilla bat, adibidez, pisu gutxiagoarekin mankuerna batekin, eta gaztearekin sartzen dio sentadillan barra hexagonalean 50 kilorekin, eta hor lortzen dugu moldatzea pixka pertsona bakoitzaren egoeraren ariketa. Eta materialaren aldetik nola moldatzen zara? Ze justo dira klase batzuk material asko behar dela, ez? Mankuernak, pesak... Gimnasio mugikorren honek ekartzen du material pila bat, hori, mankuernak, ketelak direla, pesa rusak direla, hola zirkunferentzia bat asa batekin edo, helduleku batekin. Gimnasio mugikorrak ja dauka material pila, eta hortaz aparte, nik hemen urtean zehar lan egiten dudanez, furgoan eramaten ditut mankuerna txikiagoak, TRX-ak, gomak, orduan,
urtean zehar, neukanez ja material hori aurretik erosia, gehi gimnasio mugikorreko material guztia, mugitzen dut, eta horrekin, material guzti horrekin, azkenean da, daukagunarekin ahalik eta hoberen ematea saioa. Gertatu zaigu adibidez, orozbeteluko neska batek dauka latexari alergia. Eta, karo, nik askotan erabiltzen ditut latexa daukaten goma batzuk. Orduan neska horrekin moldatu behar ditut ariketak eta beste modu batean landu. Eta, listo, azkenean erraten nizuna, naiz eta ez dakizut, naiz eta klase bat edo saio bat prestatu modu batez, gero helburua da moldatzea pertsonak. Eta kalean egonda moldatze horretarako, ez dakit, hobera egiten duen edo okerrera? Berdin du. Moldatu behar zara, adibidez, auritzen egiten ditudanean klaseak, askotan erabiltzen ditugu mugikortasun, ariketa horietarako pareta edo aulkiak, horrelako gauzak ez ditugu, gimnasio mugikorrean. Batzutan, segun ze saiorako erabili dugula gimnasio mugikorreko pareta, baina, karo, denok batera material hori erabiltzeko aukera ez dugunez, azkenean da kontuan izan hori saioa prestatzeko eta pixkat moldatzea. Eta listo, baina printzipioz kalean egiteagatik ez dugu beste arazorik. Adibidez atzo, hauzperri neuri pixkat egin zigun, edo orain dela 2 aste bota zuen kriston ekaitza eta goitik bera guzti ginen, baina ongi, azkenen jendeak badaki zer dagoen, eta hori, naiz eta gustora. Beste esperientzia berri bat, indarruzionara lantzen euriaren azpian. Eta materiala ez da hondatzen euriarekin? Barrak eta erdoiltzen aldira, lehenago. Baina, printzipioz, oso gutxitan gertatu zaigu hau alde batetik, eta bestetik, igual, esterillak, ibili behar naiz kontuz, daukagu botgora gailu bat musika jartzeko eta sartzen dugu gurdiaren barruan eta listo, euria egiten duenean, edo jendearen arropa eta sartzen dugu furgonetaren barruan, eta listo, baina ez, arazorik gabe. Moldatzen zarete momentuz, ez? Bai, hori da. Eta lehen esan duzu, klase hauek bideratu daudela adin guztietara. Ez dakit, ze garrantzi dauka kirolak adin guztietan praktikatzea? Betiko mezua edo. 30 urtetatik aurrera hasten gara potentzia galtzen eta indarra galtzen. Batez ere. Orduan ez badugu indarra lantzen, nola da, deterioro hori edo galtze hori izango da bortitzagoa. Eta ez bagara mugitzen edo gure egunerokotasunean ez badugu pisua mugitzen, beheratze hori izango da oraindik bortitzagoa. Orduan, helduak garenean batez ere, daukagu sarkopenia deitzen den gaixotasuna edo, dela indarra galtzeaz aparte, muskulatura pila galtzea, eta horrek eragiten digu, ez garela gai aulki batetik altxatzeko edo ohetik altxatzeko laguntzari gabe. Orduan horregatik helduak garenean bada oso garrantzitsua indarra lantzea bizi kalitatea mantentzeko. Eta gero gaur egun gure gizartearen gauza okerrenetako bat da sedentarismoa eta horri aurre egiteko metodo hoberenetako bat da indarra eta cross-trainina. Cross-traininger uzten dizudulako aukera denbora txiki batean metabolikoki kaina asko ematen diogunez gorputzari, hori eragiten dizu
hola esateagatik, gero ez duzula hainbeste mugitu behar zure egunerokotasunean, baina errate dudana beti, asteak zenbat ordu ditu. Multiplikatzen badugu 24 bider 7, zenbat ateratzen da? 24 bider 7. Dira osotara, 168 ordu. Orduan zu, etortzeagatik, 168 ordutik 2 astean gimnasia egitera, ez da nahikoa. Mugitu behar zara zure egunerokotasunean, paseoak ematera, nahi duzun atxirrindulan ibiltzera, korrika egitera, eta gero aparte indarra landu. Eta pixkat, eske bai helduak izan, bai gazteak izan, metodo hoberena osasuna mantentzeko indarra da. Nola da? PERS deitzen da, Programas de Actividad Física Saludable. Hori ikasi genuenean, azkenean indarra landu eta moldatuz pertsonaren egoerara, metodo hoberena da. Berdin du, ze gaixotasun daukazun, obesitatea, berdin du, ez dakit, osteoporosisa izan, berdin du ze gaixotasun daukazun, dagoen metodo hoberena beti dela indarra. Orduan, goazen indarra lantera, eta rato bat ongi pasatzea. Eta gero bizimodu aktibo bat izatea, ez? Hori. Eta gero ere osasunen... Saioetako guztia lantzeaz aparte, zonaldeko pertsona guztiei animatzea, ariketa fisikoa egitera, eta denbora libre osasuntsuago bat izatera. Azkenean bestela ematen du hemen beti sozializazio hori dela edo tabernan alkola edaten, edo jatetxeetan pila bat jaten. Orduan helburua baita da hori, denbora librean kirola sustatzea eta ariketa fisiko osasuntsuak sustatzea. Eta agian beste motatako espazio batzuk sortzea? Hori da. Eta osasun mentalerako ze garrantzi dauka kirolak? Kristona, hori baita esaten nengoen. Azkenean hemen igual udan ezain beste, etortzen delako jende asko Iruñatik eta bar, baina batez ere jende helduagoan. Gu bizi gara herri txikietan, eta jende asko ez da etxetik ateratzen, eta aislatuta dago nahita ezin. Edo bai, ez dutelako beste modu bat ikusten bizitzeko, eta azkenean geratzen dira aislatuta. Horrek eragiten ditu depresioak, egoera taiak, ez? Segun ze pertsona baita irten bide bezala bilatzen ditu alkola, edo ez dakit, txikien artean baita pantaiak, beti izan dugu kezka hori, ez? Orduan hori ekiditeko. Aktibitateak bultzatzen baditugu, aktibitate osasuntsuak, asko zobe egongo gara, eta gero kirola egiteak ere pizten dituela beti esan da, ez? Orientasunaren hormonak. Eta ez dakit, gaur egun asko estres gehiago dago gizartearen artean, antsietatea, eta holako arazoekin edo, kirola egiten badugu, bada oso momentu ona burua kirolean izateko eta ez beste milak kezketan eta bat, eta horrek ere oso ongi datorkigu. Bai, agian egin aurretik pereza ematen du, baina gero ez dakit sortzen den sentsazioa oso ona dela, ez, bukatzerakoan. Bai, jende asko erraten du perezarena, batez ere neguko programan igual, ez, gau egiten denean eta atxaldeko
7, 8 direnean, kostatzen zaigu igual etxetik atera eta klasea ematea, baina bukatzean beti askoz hobe gaude hasi garenean, baina horregatik pereza horri aurre egitea gomendatzen dugu eta baita erabili espazio hau errateko, animatzeko jendea parte hartzera aktibitate hauetan, ze azkenean batzutan dauzkagu eskura eta gero ez gara animatzen parte hartzea. Eta ez bagara parte hartzera animatzen, ez du etorkizunik izanen programa. Adibidez, niretako kezka bat da, ongi joango da gimnasio mugikorrarekin hemendik 5 urtetara? Egia esan ez daki, baina espero baiet. Eta momentuz zer modu zarrera? Oso ongi, baina beti daukazu kezka hori, ez? Abeste gertatuko den hemendik 4-5 urtetara. Horregatik jendea animatu gureak bezalako programetara, bai hemen edo beste Euskal Herriko edo zein tokitan, azkenean programa hori dagoen bitartean, pertsona bat egongo da bat, edo 2, edo 3, edo 4, programa hori aurrera eramateko egongo dira lanean, eta baita beste modu bat da herri txikietan jendea mantentzeko, ez? Bazaude lanpostu bat edo gehiago mantentzen, eta bizia ematen ari diozu herriko egunerokotasunari edo. Eta apuntatzeko zer egin behar da? Izena emateko? Guk egiten dugu normalki, lehen erran dizudan bulego honetatik aisialdia, kultura eta kirola kudeatzeko bulegotik. Orduan, uda hontan egin dugu udako programa, eta gero neguan egiten dugu neguko programa. Programa hauek aurrera ateratzen ditugunean, bilatzen dugu bai WhatsAppez, udaletxeetako telefonoetatik, elkarteen telefonoetatik. Orduan jendeak izena ematen du. Bai telefonoz, bai e-mailez, edo WhatsAppez edo deituz telefono. Eta hortaz aparte adibidezudako programan niri pertsonalki erraten bazidaten aizuari, joaten alnaiz klaseren batera. Zer gertatzen da, klaseak segituan betetzen direla. Baina gero, nahiz eta beti badago baten bat etortzen ez dena klasera. Orduan hori jakinda, gero sartzen alditut antolatuta dauden klase horietan pertsona solteak edo. Orduan, egiten dugu hola. Eta ez dakit bakarrik mugatua dagoen bertako jenderako edo irekia dagoen ere? Ez, irekia dago. Bai, irekia. Bueno, hemendik ere gonbidapena luzatzen dugun, ea norbaitek animatzen den. Eta, zuri eskerrak eman, ez dago galdera gehiagorik, eta ea zer moduz baten den ere neguko programazio hori. A ber, espero ongi joatea, mil esker. Zuri, ondo segi Aritz, agur. Bai, berdin, agur. Gaurko eta osteguneko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur hodei dexente agertuko dira, euria egingo du eta giroa freskoa izango da, udazken itxurakoa. Iparraldean giroa goibela izango da eta zaparradak botako ditu noizbehinka. Arratsalde gau partean mardulagoak izan daitezke ekialdean. Hegoaldean hodeiak eta urdinguneak agertuko dira. Arratsaldean bero hodeiak ugarituko dira eta zaparrada batzuk bota ditzake. Eta zenbait lekutan ekaitzak jo dezake, bereziki Nafarroan. Temperatura maksimoak 21 edo 24 gradu inguruan leku gehienetan. Ebro ibarrean udakoak izaten jarraituko dute, han ere jaitsiko diren arren.
Ipar-haizea ibiliko da, arratsaldean, barnealdean bizi. Ostegunean zerua tarteka hodeitsu egongo da. Egunaren lehen zatian oraindik zaparrada batzuk botako ditu, bereziki kantauri isurialde ekialdean. Bertan, han-hemenka zaparrada mardulak bota ditzake. Hegoaldeko leku gehienetan ateri eutsiko dio. Kostaldean mendebaldeko haizea zakarri ibiliko da. Barnealdean iparraldetik edo ipar-mendebaldetik joko du haizeak eta ez da hain indartsua izango. Egunaren amaieran aldakor geratzeko joerarekin. Temperatura minimoak baxuak izango dira. Iparraldeko altuenek berdintsu jarraituko dute. Hegoaldekoak jaitsiko dira orokorrean, batez ere hego ekialdean. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Mariluz Murgiarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Ongi, oso ongi. Nafarroako elikagai bankutik zatoz, ezta? Egoitza aldaketa bat egin behar duzuelako. Baina, horrekin sartu baino lehen, azaldu iguzu pixkat zer den elikagai bankua, noiz sortu zen, zergatik? Elikagai bankua bada irabazi asmorik gabeko fundazioa. Eta fundazio hori antolatuta dago voluntariokin. Badaude 23 langile, baina lan gehiena egiten dute voluntarioek. Esan beharra dago bi egoitza daudela, bat Tuteran eta beste bat hemen Iruñan. Iruñako asko handiagoa da, baina Tuteran ere badago egoitza bat eta bere voluntarioak ere, hango voluntarioak ere egiten dute lan han. Eta egiten dute Tutera aldeko gizarte erakundei ematen dizkiete elikagaiak. Eta bankuaren helburuak zeintzuk dira? Ezakit aldatu izan diren urteak pasa ahala? Helburua beti izan da elikagaiak bildu, lortu eta beharrean dauden pertsonei eman edo banatu. Orduan, 3 programa desberdin daude. Bat da, hilabetero banatzen dena, beste bat da, astero banatzen dena, eta beste bat da, egunero banatzen dena. Guk ez dugu ematen pertsona fisikoei, baizik eta gizarte erakundei. Eta gizarte erakunde horiek dira Caritas taldeak edo udaletxeak ere egiten dute behar duten familiei eman, edo etorkinen asoziazioak, eta orduan, esan dudan bezala, 3 programa desberdin daude. Bat, hilabetero, hau da, hilabetean behin, ematen zaizkie erakundei, ematen zaizkie elikagaiak, baina horiek dira galtzen ez direnak. Adibidez, barbantzuak, dilistak, esnea, arrautzak, galtzen ez direnak. Gero badago beste programa bat, astero egiten duguna. Eta hori da fruta eta barazkiak. Fruta eta barazkiak gaur adibidez, banatu dira. Gaur adibidez zegoen matxa, baina beste momentu batean izan daitezke laranja, beste bat barazkiak ere, kalabazinak, segun zer dagoen, banatzen da. Eta gero, beste programa bat da, hau oso berezia, zeren ikuste dut hemen Nafarroan bakarrik egiten dena, baina da eguneroko elikagaiak. Eta hori da, mankomunitateko 3 furgoneta pasatzen dira supermerkatu batzuetatik, hau da, konpromisua duten supermerkatuak, eta supermerkatuak prestatuak galdu behar diren elikagaiak edo epe data nahiko justua dituzten elikagaiak. Eta hori denak bildu eta egunero eramaten dituzte bankura eta han voluntario talde batek ere egiten du sailkatu
bota gaizki daudenak, garbitu, prestatu, eta egunero eramaten da ere kaxetan sartu eta eramaten da. Eta gero ere supermerkatuetan badaude voluntarioak eta jendeak elikagaiak ematen ditu. Bai, hori beste gauza bat da. Hori da, egiten da 2 aldiz, urtean 2 aldiz, guk esaten dugu bilatu behar duguna bilaketa handia. Eta orduan, lehen egiten genuen beti kontenedoreekin. Jartzen ziren kontenedoreak hor, supermerkatu ondoan, jartzen genituen voluntario batzuk beti, eta voluntarioak ematen zuten poltsak eta jendeak hartu eta eraman, eta hor. Hori da, bilketa handiak, 2. Baina gero eta gutxiago, supermerkatuek ez dute nahi olako montajea. Baizik eta, esaten dute, hobe da, jendeak dirua ematea kaxetan, supermerkatuen kaxetan, guk propaganda pixkat egiten dugu, lehenago, jendea usteko dirua, eta horrekin, diru hori, adibidez, Mercadonan, biltzen den dirua Mercadonan, gero erosi behar dugu diru horrekin Mercadonan. Diru hori geratzen da Mercadonan, eta hor gero esnea behar dugula edo arrautzak behar ditugula, orduan han erosten dugu. Hori egiten dugu 2 aldiz. Supermerkatuek ere zerbait irabazteko, ez? Bai. Eta jendeak nola erantzun du aldaketa horri? Ez dakit gehiago aportatzen duen, berdin, gutxiago agian dirua uztea prestatzen delako gehiago? Nik uste dut, aurten egin dugu azkena maiatzan, ekainean uste dut egin genuela. Eta jendeak irratian eta telebistan eta entzun du aldaketa egin behar genuela, eta orduan nik uste dut pixka bat gehiago eman du. Bai, nabaritu da, pixka bat bai. Eta zenbat pertsonei laguntzen diezue urtean zehar? Urtean zehar laguntzen diegu 22.000 pertsonei. Pilo bat dira, ez? Pilo bat. Eta hasieran, hasi zinetenean onaino, zer Ni nolako aldaketa? Ni ez nengoen. Badaramatza eta 10 urte hor, baina hasi zenetik, hasi zen orain dela 30 urte. Norbait ikusi zuen elikagaiak botatzen ari zirela. Ez dakit, kamioi bat botatu behar zuela ez dakit zer, elikagai batzuk, eta orduan pentsatu omen zuen, hori ezinezkoa zela, eta orduan beste batzuekin elkartu, eta hortik sortu zen Nafarroko elikagaien bankua, hortik, 30 urte, orain dela 30 urte. Baina hala esaten dute, izan zela. Nola bilakatu zen, orain arte, begira, lehen hasi ziren 4-5 lagun, eta orain gaude Nafarrosoan, esan nahi dut, Tuteran eta Iruñen artean, 180 voluntario. Eta hasi zen hemen Iruñan? Bai. Eta gero Tuterara... Bai, hasi zen hemen, baina gero egin zuten hori aldaket hori. Eta lehen aipatugun bezala orain hemen Iruñeko egoitza aldatu behar duzu, ezta? Eta zer gertatu da? Bai, hemen badakizuen nun dagoen, hor Berrios, ez dakit, Aintzua edo Plazaola, hor poligonoan, ez? Orduan, hor daramatzagu 10 urte. Lehen zegoen Agustinos poligonoan. Eta joan ginenara, orain dela 10 urte, nabe aldatu behar izan genuen ere, eta alokairuan egon gara, 10 urte hauetan. Oraingo alokairuak balio du 3.000 eta piko, hilabetean. Hori nabe handi bat entzako? Nabe handi bat da, oso handia. Orain ikusita gutxi. Baina nabe horren jabeak nahi du saldu.
Eta orduan, bi aukera ditugu. Edo erosten duguna bea, edo joan behar izaten dugu. Orduan, erosteko ezin da, zeren 1,500,000 eskatzen du. 1,000,000 Orduan hori ezinezkoa da. Orduan hasi ginen bilatzen, nola aurkitu, nun aurkitu, oso zaila izan da. Adramagu ez dakit zenbat denbora, bilatzen eta bilatzen. Azkenean bilatu da hor Agustinosen, eroski ondoan dagoen nabe bat, hau baino txikiagoa, eta hau baino askoz ere garestiagoa. 6.000 eta piko, alokairuan. 6.000 eta piko hau da, lehengoaren bikoitza. Baina ez dago besterik. Eta, imaginatzen dut, zuek urte hasieran aurrekontu batzuk egiten dituzuela, eta ez zenutela hau aurre ikusia, ez? Eta orduan zer egin behar duzue? Bueno, horregatik egin dugu dei hori, ea ateratzen dugun dirua, hori pixka bat aldaketa egiteko, zeren aldaketa suposatzen du diru pilo bat. Pentsa 4 kamara ditugula, baina ez da kamara frigorifiko bat, baizik eta imaginatu gela hau kamara bat dela. Eta holako 4. Orduan, egin behar dena da, zati-zati desmontatu, eraman eta berriz montatuan. Hori da oso zaila omen da, eta voluntariok ezin dute hori egin. Hori egin behar dute espezialistek. Gero, estanteriak, badaude, estanteria pilo bat, 4 pisuko estanteriak, sekulakoak, horiek ere voluntariok ezin dute egin. Beste espezialista batzuk egin behar dute. Eta orduan, gero ere, orain joan behar dugun nabera, hori moldatu behar dugu gure beharretara ere. Horretarako izan dugu arkitekto, ingeniero. Eta dena hori ordaindu behar da. Dirua, dena hori dirua. Orduan, behar dugu diru pilo bat. Aterako dugu, nik uste baietz, zeren gainera ez da bakarrik dirua. Beste modu batez lagundu daiteke, adibidez ingeniero eta arkitekto doainik egin dute. Gero badago konstrukzio enpresa bat, porlana, adreiluak eta dena doainik egin du ere. Esan nahi dut beste... beste era batzuk daudela laguntzeko. Era batzuk daudela laguntzeko, ez? Eta, klaro, trasladoa egiten duzuen bitartean, zuen lana, imaginatzen dut, eten behar duzuela, ez? Bai, moztu egin da. Osea, hilabete lehengo astean izan zen azken eguna. Azken eguna egiteko hori, eguneroko. Egunerokoa ez, egunerokoa egingo dugu, ni nago sartuta hor, supermerkatuetatik ekartzen dizkiguten elikagai horiek birtziklatzeko eta sailkatzeko eta hori egin behar da egunero. Zeren, egunero sortu egin behar dute elikagai horiek. Ez da gauza bera dilistak eta barbantzuak eta gorde egin daitezke eta pasatu aldugu bestena bera. Baina gauza horiek egunero atera behar ditugu. Horregatik, gune hori azkena izango da. Gu izango gara azkena joango garena bestena bera. Baina gainontzeko guztia moztu egin da, klaro. Orain ari dira mailak eramaten, gaur adibidez bulegotako mailak ari ziren eramaten. Orduan, hori. Eta, orain laguntzeko moduak zeintzuk dira, imaginatzen dut, dirua eman... Dirua eman, edo, klaro, adibidez, ez dakit, enpresa batek egiten badu kamioi batekin trasladoa edo garraioa. Primeran. Eta voluntario gehiago behar dituzue trasladore hori egiteko? Ez. Trasladoak guk ezin dugu gauza batzuk egin. Naiz eta voluntarioak izan,
gauza bat, gaur adibidez, mailak ordenagailuak ezakiz, hori bai, eramaten dituzte, baina beste gauza batzuk ezin dira egin. Eta voluntarioak dira finkoak, Bai. beti berdin daude, Bai, baina ez gara joaten egunero. Ni ere voluntarioa naiz, baina ni joaten naiz astean 3. Beste batzuk joaten dira 2, beste batzuk 4. Segun bakoitzaren arabera, ez? Eta dirua emateko ezakit webguneren bat ireki duzuen, bertarako, orain daukazuen egoitzan eskura emateken. A ber, badaude, laboral kutxa, badago elikagaien bankuko kontu bat. Rural kutxa, baita. CaixaBank baita, eta Bizum ere egin daiteke 00262. Osa, badaude, modu pilo bat dirua emateko, ez dago problemarik horretarako. Eta momentuz zer moduz doa kontua? Hori esan dizudana, guk eskatu dugu 300.000 euro eta lortu dugu 157.000. Ni uste baietz, baina, bueno, segitu behar da. Eta Nafarroako gobernuarekin jarri zarete kontaktuan? Bai. Eta zer? A ber, gure elikagai bankua badu presupuesto, oza, aurre kontua, 500.000 inguru urtean zehar. Hortik, finantzazio publikoa da, gutxi gora bera, 140. Eta finanziazio publiko hori egiten du Nafar gobernuak eta udaletxeak. Zeren, gu Nafarro osoan banatzen ditugu elikagaiak. Beraz, udaletxe guztiek ematen dute, bueno, guztiek ez, noski, baina asko ematen dute laguntza txiki bat urtero. Eta udaletxe asko direnez, Nafarro osoan, bueno, joaten zara bilatzen, ez? Eta Nafar gobernua ere bai, baina hori da urtero ematen duten laguntza bat. Orain, bai, joan ginen eskatzera, nabe bat izaten zuten beraiek usteko, baina, hitzonak, baina gero ezin dugu, ez dago, ezakize. Imaginatzen dut, haiek ere haien aurrekontuak dituztela, ez? Claro. Eta, bueno, zer esango zenieke zuk herritarrei? Herritarrei, jarraitzeko pixka bat eskuzabala izaten, bai bilketa handietan, zeren azaroan izango dugu beste bat, supermerkatu guztietatik egongo gara kontenedorekin eta dirua emateko kutxetan, eta orain, ahal badute euroz euro egiten da. Bakoitzak alduen moduan, ez? Hori da. Eta zergatik iruditzen zaizu bere biziko garrantzia daukala bankuak? Bueno, esan dizudan bezala, 22.000 pertsonei banatzen zaie elikagaiak. Orduan, dena esan da dago. Esan nahi dut, oinarrizko elikadura da. Ez dugu ematen, ez dakit, gauza bereziak, baizik eta oinarrizko elikadura. Eta, bueno, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzu, jendeari zerbait esan, azkeneko mezuren bat. Bakarrik eskerrik asko, hau dena emateagatik, zeren diru pilo bat dela, eta, bueno, jarraitzeko hori, ahal duten moduan laguntzen, baina mila esker jende guztiari, hori bai. Bueno, mila esker zuri ere, egoera kontatzera etortzeagatik, eta ea lortzen duzuen 300.000 euro horiek lortzen dituzuen. Bai. Eskerrik asko zuei.
Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.